Bederatzi ipuin labur, Miriam, momentu bat, ez da, momentuaren garrantzia, esaten gabiltzena, momentu baten geratzen garanien, eta inguru danak dardar egiten duenien, eta purtsu bet hori izango da aria bai, ipuin guztien artien. Bai, badago nolabait une bat, nun beloa eroitzen zaien, zerbait gertatzen da, batzutan gehienetan esango nuke ez dala ezer apartekoa gertatzen dan hori, alegia den hori gertatzen zaizkigun gauzak direla, ez? Baina zer garrantzitsuak dardar horiek bai, ezta? Geuk sentitzen ditugunean. Bai, edo gutxienez kontziente izatea, ez? Batzuetan nola mugitzen zaigun lurra hanken azpian, oinen azpian. Hori izan da alegina. Miriam, ezagutzen ginen, kazetari lanak batuta, momentu baten kazetari lanetan, urte askoan, orain Galtzagorri elkartean zabiltz? Bai, urte asko egin ditut kazetari, prentsa idatzian, herri prentsan, idazten egunero eta baita esango nuke entzuten. Jendearen istorioak entzuten, jendearen bizipenak, edotarikoak, eta herrietan, ez, bakoitza nola izan daitekeen, ez dakit hemen fabrikatan, ez, lan egin duen gizon bat, baina gero musika zalea morratua dana, edo pintorea, edo zer nahi, ez, idazten eta entzuten esango nuke urteak egin ditu dela. Historia hori guztiak alere ez garrantzitsuak diren, ez da? Transmisio lanak be eginda, Miriam zuk, transmisio hori, ez da? Ze garrantzitsua? Bai, entzun eta idazketak egiten duena baita da finkatu, ez? Hor uzten du. Orduan, bai, nik uste herri prentsak lan handia egiten duela horretan, ez? Historia txikiak jasotzen, bastante librea dala ere esango nuke, eta orduan baita ere egin dezakezu erretaula bati buruzko erreportaje bat orrialde oso batekoa. Eta baita librea, nolabait ere jasotzeko, ez, herriaren pulsioa bera, ez? Poesia be, egin duzu, ez da? Bai, zeo zer. Sarreratxue. Nire ahotsa bilatu nahian edo, nonbait, poesia irakurtzea asko gustatzen zait. Orduan, bai, pixka bat, irakurletzatik agian, ez? Gehiago, Nor batuko zaigu, elkarrizketara? Berehala liburuari buruz hitz egingo dugu, eta eskala bakarrik egongo? Bai, liburu hau idazteko izan dituen bi irakurle. Alegia, nik idatzia hala, bi irakurleri pasatzen izkien ipuinak. Bat, etorriko dena, gonbidatu, Mikel Ayerbe da, Galtzagorri elkartean ezagutu nuen, Beñola aldizkaria elkarrekin egiten degulako, eta, gaur egun ja lagun handia da. Eta bestea da Lierni Ormazabal, lehen hitzaren bueltan ezagutu nuena, oso laguna baita ere, eta arek ere irakurri egin zituen ipuinez ipuin, eta beraiek esandakoa asko hor jasota dago. Orain hondartzan jarrita dago. Area atzamarretan xeeki hartzen eta gatza balitz bezala askatzen. Ia 25 urte zain, eta orain zeru ertzari begiratzen dio, itsasoan dagoenari ez begiratzeko. Argialdiak, Miriam, momentu batera joan gara, pertsonai ezberdinak izango ditugu, bederatzi ipuin labur hauetan, eta bakoitzaren une baten, erretratu txiki bat izango da, ez da, ipuina? Bai, batzuetan da une bat dirudiena ere agian denboran luzatutako une bat da, beste batzutan bai une bat da, eta denei gertatu zaie zerbait. Zerbait hori lehen esan dut, ez dauka zertan izan beharrik zerbait, ez da sekula zerbait apartekoa, da zerbait oso humanoa. Den hori gertatzen zaizkigun, bizipenak, bizitza batean, bizialdian zehar, senideak hiltzen zaizkizu, agian zure anai-arrebekin etxea ondo konpontzen, edo lagunak bidean galtzen dituzu, edo tanik nire ahalegina izan da, esate baterako lagunen kasuan, ez, une hori harrapatu nahi nuen, ze gertatzen da, eta berez ez da une bat,
baina... Une ez da isolatute inoiz, ez Hori da? da. Nor garan, ze motxila daukagun eta nola goazen be bai, ez da? Nun baitetik dator egosten jundan zerbait izan da, baina nik bai nahi nuen ilea deseginda daukagun une hori harrapatu esan dezagun. Ilea deseginda duten, bederatzi emakume ezberdin. Bai. Protagonista ipuinetan. Bai, ilea deseginda hori izan da irudi bat oso buruan eukidetena, ze berez ez nuen esaten ere buruan ilea deseginda, garai batean Bogotan bizi izan du nintzen, eta handik hitz batzuk ekarri nituen, besteak beste despelukada. Eta hori izan nire hitza, nola batzuetan hori, mugitzen zaizkigunean, berez aldaketa da, berez aldaketak gertatzen zaizkigunean, horrek nola, azkenean aldaketek egiten dutena da, piezak aldatu tokiz, edo barrenak, edo bestekiko harremanak, hoize zan, pixka bat. Aldaketa horrek, eraginda etor daiteke argialdia? Argialdiak titulua, azkanien ipuin baten, titulua da bai, argitik, ilunetik? Nik nahi nuena zan, argialdiak berez gaztelaniazko adiera hartzen baldin badegu iluminazioa eta erlijioarekin lotutako hitz bat izan daiteke, mistifismoarekin ere bai, niretzako askoz ere prosaikoagoa da, egunerokotik edaten duen zerbait da, eta nola une batean aldaketa horiek eraginda esango nuke, nola ikusten ditugun, bai ikusi nahi ez genituenak, edo memoriak ekartzen dizkigunak bapatean, edo, uko egin diegun naiz eta barruan genituen, ez? Eta uste hori oso askotan gertatzen zaigula. Ausardia puntu bat behar da horretarako be bai, onartzeko hori? Claro, gertatzen dana da gehienetan ez degula onartzen, eta gehienetan... Ez ikusi nahi pasako da. Hori da, ez? Eta uste gure gizartean areago zoikoa dala, ze modu zaude? Iaskita, oso ondo. Beti oso ondo, ez? Baina gero horren azpian, agian gaizki ikusia dagoelako, agian ez degulako beste mina ere ondoko pareko espaloiragoaz, ez? Orduan, nik nahi nuena zan hori harrapatu, nolabait ere baita giza kondizioan arakatu nahi nuelako, ez? Eta iruditzen zait oso egunerokoan ez daukala zertan ez da eriotza gertatu behar hori gertatzeko. Gauzarik batzutan, gauzarik eta aldaketarik eta niminoenak eragiten dizu, depende eta nun zaudenzuk. Egunerokotasun hori badagoela liburuan, eguneroko edonor izan gaitezke gu, batzuk beste batzuk baino errazago, esango nuke, adineko emakume bat, edo etorkin bat, edo batzutan errazago izan gaitezke, bestiek baino, baina kanpotik dana du ondo, barrutik daukagu zerbait, baina esate baterako mina badaukagu, haserrea badaukagu, beldurra badaukagu, ze sentsazio, ze zama, baina ze zama be bai. Bai, noski baietz, eta hori ez dut uste, hori elaboratzen degun edo ez, eta esango nuke hor, elaborazio hori horrek ere ez daukala garrantziarik. Gehiago da, estena hori harrapatzeko, edo une hori harrapatzeko alegina, ez? Kasi antzerkian bezala iluminatu, eta zentzu horretan argialdia, iluminatu, itzal artean dagoen hori. Nire liburu guztekoena da Amandaulak eta da neska batena dekozela 13 urte eta biziala pizu oso txiki baten. Eta konturatzen da, dekola etxe handi bat eta jainko baten familiako edala eta kentzen dauzela eskutzaretan dauzen gauza arriskutsuek eta lapurtu egiten dauz eta gorri egiten dauz berezien. Eta gomendatze dut asko, zehazten bazara irakurtzen, ez dozu amaitzen tartuen, egiten dagoena da jentiek irakurtzi gehiago. Nahi izan duzu, idazle moduen guk irakurle moduen
gure alegin txikitsua egitea, eta pieza horiek, bueno, osatu, nondik etorriko ete da, hau, ematen dituzun piezekin edo sentitzen duenarekin, eta batez be, ze gertatu da hemen, hau da, honen maitalia da, hau, ez dakiz zer da? Nahi, beste aleginetako bat izan da baita ere, irakurleari tokia egitea. Ez ematea dena murtxikatuta, ez azaltzea dena. Iruditzen zait horren superabita daukagula. Bai, kazetaritzak dena azaltzen digu, umei dena azaldu nahi diegu, eta batzutan ezin dugu. Eta ez dago, eta gero iruditzen zait, edo neri irakurle bezala, gustatzen zain neri tokia egitea, ez ulertzeko ere. Ze hori ere uste gain baloratuta dagoela, ez dena ulertu beharra. Batzutan ez dugu ulertzen. Eta agian horrek xaxatu egiten gaitu, ez? Ulertu nahi hori auspotzen digu, edo igual konforme geratu behar gera, eta irakurri dugun horrek uzten digu beste zerbait, zapore bat. Ipuinak oso laburrak dira? Bai. Naita egindako zeo zer, horrazker ezberdinak izan ditu, horrela sortuta daude? Horrela sortuta daude, esango nuke. Bai orraztuak daude, bai moztuta daude. Hasieran pentsatzen nuen oso moztuta zeudela. Gero konturatu nintzen ezetz, hori zala. Orduan, pixka bat bai izan da hitzak bilatzea, eta hortxe ustea, ez? Hori, batez ere, irakurleak ere nik ez dakit, ez da, nire buruan esan aldizut ze gertatu zaien bi pertsonaia hoiei, ipuin horretako bi pertsonaia hoiei, baina agian zuretzat beste bide bat hartzen dute. Orduan nola esan, ez dizute kontatu nahi, ne? Horrela. Ganea ez gaude momentu bakotxean hori bederra da, Bai. Norbera izan dabe, momentu honetan ulertuko dudana, edo oino bai urte ulertuko nuena, ez delako berdin ez. Hori da, ze begira, hori ere gertatzen da, irakurle hori nik uste hori gertatzen zaigula, ez? Badirudi batzutan edo nik sentitu dut, ipuinek beren momentua dutela. Eta batzutan irakurri ezin zenuena edo sartu ez hitzaizuna, gero, indispensablea iruditzen zaizu, zure irakurle biografian. Bueno, ustete hori, nun zauden, nola harrapatzen zaituen, nun ukitzen zaituen, ukitzen bazaitu. Abia puntua, Miriam, idazterakoen, ipuin batena zein da? Idei hori, pertsonaia hori, esango nuke pertsonaiak, azkenien zertzela doiekin, baina oso ondo kokatuta gauz, dauler dezakegu bakoitzaren inguruan gertatzen ari dan. Zein izan da? Nik uste ipuin bakoitzak eskatu duena edo ekarri duena. Batzuetan izan da esaldi bat, eta esan esaldi honen barruan ipuin badago. Eta zer etorriko zen jakinez, idazten jarri arte, ez? Nolabait. Beste batzutan izan da irudi bat, beste batzutan izan da nere oroitzapen bat, edo beste bati ostu diotena, edo pertsonaia bat asmatzea beste pertsona askoren batuketa eginda, edo amaiera posible bat eukitzea, eta nola iritsi horretzaino, edo esango nuke ipuin bakoitzak izan duela, bere azkenean baita ere sentitu deten beste gauza bat, izan da artisautzan ibili naizela, eta batzuetan erabiltzen nuela arkitektura purua, eraiki eta ikusi, ea gero funtzionatzen zuen, beste batzuetan idatzi ditudala proto ipuina zana, eta eskulturan ibili naizela, zizelkatzen kentzen, nun agertzen zen ipuina izango zana. Uste horri ibili naizela, beste batzutan brilloa ematen, horrela ibili naizela, artisautzan, ze badago une bat dala, edo nik sentitu detena, badago une bat dala sormena, purua, baina gero horrek ez dizu ipuina, niri ez ditu ipuina ematen. Eman didana gero artisautza lana izan da. Gauzatze hori, ez da? Bai. Empatia, emakume hauekin,
sentitu beharra be bai, dinot ez dia ingeruek, ez alde horretatik, baina empatia hori, bueno, zeure lumatik eta zeure eskuetatik euren ahotsa entzungo dugulako. Ariketa egin behar da, emakume oso ezberdinak dira, eta ariketa hori egin behar da, ezta? Beldurtuta dagoen hau, bueno, zarra dan emakume hau. Iruditzen zait, badagoela edo nik irudi hori egin nuen, fikzioak ematen dizu aukera esageratzeko. Esan dezagun koktel ontzi berean sartzeko bildur, obsesio, mamu, asko. Baina esango nuke, horiek guztiak eskaparate batean jarriko bagenitu, bakoitzak badugula, edaten degula gehiago batetik, esan dezagun, eta hori gobernatzea izango dela gutxi asko gure bizitzako lanetako bat. Baina besteak ez zaizkigula ez ezagun, ezagutzen ditugula. Dastatu degula handik edo hemendik. Orduan, nire esperantza edo izango litzateke irakurlea ean nonbaiten ikutzen duten, ez? Handik edo hemendik. Egia da hor esageratua edo koktelontzian asko kabitzen dela, eta agian egunerokoan horrela ez degula bizi. Baina hortik ezagunak direla. Burura etortzen zait, eta gainera nire liburuan lagundu dit Ted Chiang, izeneko idazle estatubatuarra, Exhalazion izeneko gazteleraz Exhalazion deitzen den liburu badauka, ipuin liburu bada, eta badauka hor ipuin luze bat, liburu horretan, oso ondo uztartzen duena inteligentzia artifizialaren garapena izan daitekena. Oso interesgarria. Ontxe irakurri berri deten Panza de Burro liburua, haurtzaroko laguntasunei buruz hitz egiten dulako, eta nire lagun bat gogorarazten ditelako. 1984. George Orwellek idatziteko liburu hartan, kontrol sozialaren inguruan hausnartzeko parada daukagu, eta kontrol sozial horren atzean, ingenieri pilo bat egon beharko dira teknologia hori aurrera eramateko, horregatik erabaki dut. Egunen batean, sime lurrunarazi egingo dute. Adimen argiegia du. Argiegi ikusten ditu gauzak, eta argiegi hitz egiten du. Alderdiak ez ditu begionez ikusten horrelako pertsonak. Mikel, Mirianek ipuinak idatzi, da irakurletako bat zeu? Hori da, sorte hori izan dut, bai. Sorte, responsabilidade hori nola hartzen da, onelako igual pixkat, bat? Inoiz ez bezala esan aldut, ze batetik, inoiz pasa izan dazkidate, ipuinak, liburuak irakurtzeko, eta kasu honetan ere, hori, horra atera nintzen, bidean, eta nola igual bere lehenengo liburua delako edo sentitu dut, inoiz baino kaso gehiago egin didatela, oso irakurketa hartu eman handia auki dugu, bertsio desberdinak, nik hori, irakurle askotan irakurri nahi dugu guri gustatuko zaigun ipuina, ez? Eta orduan hor sartzeko aukera izatea ederra da, baina beti ere bere ipuinak direla kontuan hartuta, eta kasu honetan berak ere garbi zeukan noraino bai, noraino ez, orduan, uste bide lagun egokiak izan garela biok. Noiz hasi zara, Miriam, idazten, gauza batalako ideia bat eduki dezakegu danok idatzi papeltxuen ja erakutsi, pausu hori, biluzte hori handia da, bate erakusteko, ja kaleratu liburuek beste pausu bata. Noiz hasi eta zergaitik erakutsi edo zergaitik liburuak kaleratu? Bai egon zan egiteko helburu bat zegoen, horrek eman zidan idazteko, azkenean bete behar nituen epe batzuk, eta horrek bultzatu ninduen, eta nolabait izan zan denak batzutan gertatzen dira, ez? Egoten direla alako lerrokatzeak, eta beran ere bizitzan agertua zegoen, eta beste rol honetara ekarri nuen, eta niretzako erakustea idazten nuen hori, bai izan zan urratsa handia. Ze hor baita ere, aurretik Beñolan ezagutu ginen, Galtzagorriko Haur eta Gazte Literatura aldizkarian, eta testuei buruz eztabaidatzen genuen, berak idatzeko igual erreportaiak edo idazki buruz nik iritzia ematen nuen, eta orduan bazegon
konplizitate minimo bat bizkat hitz egiteko, eta nik uste horrek ere erraztu zula gero bere ipuin bat esatea bengoin pasako ditu zerbait, eta ber. Hasieratik Jesu Lagunek oso argi izan zuten unibertsitate hon batek liburutegi hon bat behartzula. Eta eraiki nagusi hontan, 1886an sortu zen hontan, utzi zuten areto berezi hau liburutegia izateko. Jose Mari Baster arkitektoak eraikizun, eta batez ere oso arotz lan importantea du, 3 galeria ditu, bere balaustradekin eta beko apalategia. Eta goigien berriz, zeruaren planisferioa eta Jesu Lagunen erretratuekin dekoratua dago. Liburuak berriz, hasierako liburu horiek zian filosofia, zuzenbidea eta ingenieritzakoak. Normalin doaitzan bitartez lortutakoak, baina bai dagoela dokumentu bat nun esaten den jesuitek 5.000 euro jarri zituztela garai hartan liburutegi hau sortzeko, eta liburuak erosteko. Momentu honetan, areto honetan, iten dira Deusto Foruneko hitzaldiak eta baita ere tesi irakurketak. Liburutegi honetan, baita ere gordezian, garai batian, liburutegiko fondo zarra, patrimonioa, inkunableak, eskuizkribuak eta 16 eta 17 mendeko liburuak. Esan deten bezala, momentu honetan, bikoiztutako liburua daude, nolabait memori horren ezaugarri, baina hemen gordezian liburu baliotsuenak, liburutegia izateari utzi zionian. Liburu horiek baldintza berezi batzuk behar dituztelako, bai temperatura eta bai ezetasunan aldetikan, aldatu zian 2009an oraingo liburutegi berrira, Moneok eraikitako areto berezi batean. Baina berez, momentu honetan bakarrik iten dira aipatutako bi gauzoiek. Lehendabizi kodex irudidun bat. Da otoitz orduen liburu bat. Berez dira otoitz testuak eta ornituta irudi eskuz margotutako irudi askokin. Hau 15. mende bukaerakoa da eta Rueneko monastegi batean egindakoa. Bigarren liburua berriz, 1988an Anberezen inprimatutako liburu bada, inkunable bada, eta bereiztu dugu beste guztien artean 3 grabatu ditulako. Berez, 4 elkarrizketa dira, Diego Ramírez de Villaescusak, Isabel Katolikoari idatzitakoak bere semea hil zanean, 19 urtekin. Eta 3. liburua berriz, Abraham Ortelo egindako atlas bada, esaten da lehendabiziko atlas modernoa dela, guk 2. edizioa dakau, 1612an Anberezen argitaratutakoa, eta oso berezia da, ze enkuadernaketa berezi badu, eskartibanak deitzen dian elementu batzu ditu, nolabait atlas plano guzia posible izateko hor irikitzezunean ikustea. Ez nuke inoiz maileguan utziko liburu otoitz orduen liburua dala eskuizkribu bat, kodes bat da, eta normalian bakarra munduan zeiten zan persona batentzako bereziki, ez? Dena den, unibertsitateak bere web horrian repositorio digital badu Loyola eta patrimonioi dena digitalizatuta dago eta irikian munduko edozein txokotatikan kontsultatu daiteke. Nola esaten da? Baietz? Errez. Nola esaten da? Hau ez. Ez dut ikusten hau. Hau agian ez, saiatu bide hortatik jotzen, batzutan bai izan da, hori ez, pertsonaia konkretuetan, ez, Ernestina, ez, Lauankan ipuineko Ernestina. Nik pertsonaia horre nire ustez bi izen eta bi abizen izan behar zitun. Ernestina bakarrik etzan nahikoa, ez.
Pixka bat... Dietxe garbitzeko bakarrik ez. Bai, eta bere nolakotasuna, ez? Gero igual Frantzia jotzen eta konturatzen zara, hango askok ez dituztela biabizen, askotan izenak ere bere gutxi hortan asko esan aldu, edo beste ipuin batzutan, gidatzen doa, gaizki gidatzen du, nik nahi dut ikusi gaizki gidatzen duela, ez idazu esan mesedez gaizki gidatzen duenik, ez? Da hor, konpliziade hortan, batzuetan barreekin, beste batzuetan serioago, baina, topatuz elkarrizketa hori, horti bideratu pixka bat. Eta, gero, kasu egiten dizunean, gustora, beste batzutan, norgehiago katxiki bat, berak bai, nik ez, eta, eztabaidak, baina beti ere ipuinaren alde, eta balen aipatu duna, ez? Kimatu, noraino ez, haulen esan duzu, orduan hemendik helduko nuke. Estiloa zuzena, esaten gabiltz, oso horri gitxitan gertatzen dalako guztia. Estilo zuzena, baina izkera landua da. Esaldi laburrak eta izan arren, hor badago, ez da hain zuzena bez, badago lanketa bat, Miriam, ez daki konstienta izan dan suposatzen dut baietz, azkenien estilo bilaketa horretan bai, ez da? Bai. Hor badago baita ezagutzen ez nuen nire ahots bati bidea ematea, uztea, eta nire bildurrak ere, bazeuden. Eta orduan hortik ipuin bat izan zen lehenengoa, eta hor aurkitu nuen ahots bat. Ez dakit, nik nire buruari esaten diot punkia. Esan nahi, hor izan zen, hor aurkitu nuen. Eta esan hau, hemendik bai. Espazio itxietan, izango dira ipuinak, Mikel? Bai, aurrekoarekin lotuz pixka bat, ez? Gero ipuinak genero bezala ere ematen dizu kondentsatzeko gaitasun bat, ez? Hau da, motzean irakurtzen da, eserialdi batean irakur daitezke, orduan errepikapenak saiestu daitezke, jokuak agian sotilagoak izan daitezke behin esan da bakarrik, eta orduan nik konparatzen ditut asko, eta esan anago baita ere, ipuinak dira bonsaiak bezala pixka bat, ez? Eta landu ditu hori, mimoz, edukiontzia ere garrantzitsua da bonsaiarentzat, eta hor, kimatu, baina gehiegi ere ez, eta ipuinak ematen dizu, igual novela bat, zuaitza handiagoa da, eta podak izan behar dute beste moto batekoak, baina nik uste genero hori topatu dula baita ere kondentsatzeko. Eta leku itxiak ere horregatik pixka bat, ez? Azkenean, leku itxi batek hor kokatzen zaitu, hortik ateratzeko ere agian tentazio horik ez daukazu, eta hor, xaketa aula batean ere, aukerak askotarikoak dira, ez? Tentazio hori, bebai, dinot, leku itxi baten egon da, baina ariketa hori, gauza unibertsalak kontatzeko, leku horretan ez da? Lau pareta horien barruan. Bai, asko dagoelako baita modu batea gorputzetik. Gorputza, gorputzarekin ze lan egiten duten pertsonaia hauek, gorputzetako mugimenduak, keinuak, zenbat esan daiteken, beste idazle batzui irakurrita, zenbat esan daiteken keinuen bitartez pertsonaiei buruz, azaldu gabe pertsonaia bera, hori ere izan da erronka, eta horri bili naiz, luparekin jendeari begira, ea nola zer egiten zuten, nola eramaten dugun besoa, eskua, eta gero nola hori eman idatziz. Hori izan da, hori kostain zait, hori idatziz, azaltzea, pertsonaia bera azaltzeko nahian. Badakizu ez, 2023 ikasturterako Gatzagorri elkarteak Book Trailer lehiaketaren 12. edizioa antolatu du. Parte hartu nahi duzu? Eta zeren zain zaude, 12-16 urte bitarteko gaztea bazara animatu eta parte hartu liburu gaztea lehiaketan. Nola? Lehiaketarako proposatutako liburu bat irakurri, taldean bildu, gidoion bat osatu, eta montatu zure trailerra. Eta zalantzaren bat baduzu, ikusi eta ikasi gure webguneko bideo tutorialarekin. Osatu launakako taldeak ikasgelan eta ekin lanari. Sari potoloak daude jokoan. Norbanakoen kategorian ere parte hartu dezakezu, arin eta errez. 2024ko martxoaren 3 da Book Trailerrak bidaltzeko azken eguna. Hauek dira aurtengo proposamenak. Batetik, bota begiratua aurtengo proposamenei. Bestela, ezinbestekoak zerrendan, aukeratu zure adinari dagokion liburua. Begiratu hemen, lehiaketaren oinarriak. Liburu bat irakurri, gidoion bat prestatu, sakaturrek eta parte hartu! Tra-tra, egin zure Book
trailerra! Hasiera indartsua dauka liburuak, lehenengo ipuin hori. Niri asko gustatu zaidana, esate baterako, eta irakurtzen hasten zara gainozu. Zer da hau, gehiago nahi dut, ordenata, pentsatzen dan gauza bata, noski, izan duzue, argi? Ordenan argi neukan bakarra zein izango zan azkena. Bestela ezain argi. Eta hor editorek lagundu zidaten asko, eta eskertuta nago. Editorekin Leirerekin egin duten lana itzelezkoa izan da, eta Itziar Ugarte ere atzetik ibili da. Eta bai, hori beraiek lagundu didate asko. Agian hau ez da galdetzen, baina zein da ipuin favoritue? Mikel Zurie? Claro, ni gaur berrari irakurtzen edo, errepasatzen ibili naiz, da konturatu naiz aldatzen joaten dela hori ere, bai, ez? Hasieran agian parte hartze gehiago izan nuen ipuinak, igual nireagoak sentitzen ditun, baina beti hori ere nireak ez direla jakinda, ez? Baina, badakizu ipuin honetan esaldi hau, edo hitz hau, edo... Eta gero beste batzutan, nora lehenengo ipuinan adibidez ez nuen parte hartze gehiagirik izan, nik gogoratzen dudala, eta izan zan niretzako ze ona, ez, honekin hastea. Eta gero, hori adibidez Magnolia ipuina bukaeran dagoena, gaina gaur hona bidean entorrela Santa Clara, Clara pertsonaia bat, eta Santa Clara aipatzen da, eta hemen gaude. Eta hor adibidez ipuin hori ere igual lehenengo irakurraldian, baina gero, hori, astiroago esaldiz, eta aldatzen zait, baina bai, nire gogokoenak, ez dut esango gaur. Miriam, badakozu, bereziren bat dana, zeuretzat? Ez dakit, ez dut uste, porque zaila egingo litzaidak esaten, ze hor ere batzutan bai egonda bat adibidez, aurrera egin ahala, iruditzen zitzaidan, beste ipuinak lantzen ari nintzenean, sartzen zitzaidan panikoa, eta ezin dut. Eta orduan, inbazioa ipuina irakurtzen nuen, esateko, noski aldetera. Hori izan da pixka bat adibidez, horrek adoretu nahu edo. Baina bakoitzari emango nioke ez. Jose Agirreren hilketaren ondoren, Zizurkilgo hilerrian egindako argazkiak izan ditu abiapuntu idazleak, eta horien bidez, Euskal Herrian torturak izan duen eraginaren kontakizuna egin du. Benetako gertakariak asmo literarioarekin idatziak. Deusa eta ez deusaren arteko poesia liburu honek, egileak Pamiela Etxearekin plazaratu duen trilogia poetikoa izten du. Disagirentzat, euskaraz idatzi duen libururik intimoena da. Zer izaten alda deusezaren deusa? Lima, 12 urteko neskato ez oso arrunta dela jakin genuen Gorrotxategik ateratako lehen liburuan. Jakin genuen bezala, euskal mitologiaren lehen alaba dela eta gainera superbotereak dituela. Oraingoan, Xana eta Moura pertsonaiak izango ditu bidelagun. Literatura da deskubrimendua eta eraikuntza, artisautza. Etengabe aldatzen ari dan errealitate horri alde zuri bat eramateko. Eta gero horrek irakurlea nunbaiten ukitzeko oihartzun bat sortzeko harengan. Nago ez ginatekela entretenimendu soilarekin konformatu behar. Ez ote dan pilula bat kontzientziarik gabe bizi gaitezen hori bultzatzeko.